sorionak afizionatu mailan estreinatzea lortu bezu, etxan izen oroimenezko honetan, azken kilometroetan osatutako ihesaldi bati errematea eman diozu, oso ondo gainera, nola joan da eguna? Eguna oso ondo joan da, hasieratik lasterketa gogorra izan da, ihesaldi handian sartu gara eta, sentsazio onak. Gero ikusi duzu, ihesaldi handi horrek bazuela definitzea Elgoibarrera bidean Kalbarioko igoera horretan, hor irukin dezue aurrera ez, eta hortik definitu da garaia, nola izan dira azkeniko kilometro horiek Kalbariotik ona? Kalbarioan segundo batzuekin hasi naiz, sentsazio onak nituen eta ekiri gurpilan segitzea kostatu zait, baina azkenean hartu diot eta metara arte. Zure lehenengo garaipena da afizionatu maila? Bai, hori da, Elgoibarren lehen urtean ere irabazi nuen hemen eta oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko.